Mando batek zeramala gurdia, jarri zitzaion burtolean euli gogaikarria eta diotsa. Mando zatar eta astuna ibiliari nago. Bestela, nire estenarekin odoldu eta bizkortuko zaitut. Azerretu zitzaion mandoari eulizital batek hain arroitz egin beharraz. Erantzun zion bada. Opiztia zital, kiratxo eta gogaikarria. Ezin gaitzik egingo dizut. Hala ere, ez didazu ardura handirik ematen zure esten txarrak ateratzen baditu do lapur bat. Nire gainean doan bana zain honek, bizogorrak beldurrago egiten nau. Honen zigorra da eta ugalko erapilatuak ematen dizkidan zartadak, atera hoi dizkidate zanbro handiak. Hau bai dela beldurgarria. Ipuinak irakasten diete handikiei, badutela zer beldur izan nondik eta handik. Txikiak dira noizbait arrotzen, eta handiek dute ernegatzen.